Hogeita sortzigarren orrialdeko hirugarren ariketan, eskatzen digute berriro, ba, erroeran idaztea, bueno, berriro ez, lehen aldrebezin da, erroeran idaztea berreketa eran dagoena. Bueno, gogoratu, erro moduan idatziela izateko berretzailea zatiki bat izan behar da. Zatiki horren izendatzailea jungo da berretzailera, errotzailera parkatu, eta zenbakitzailea geratuko da zenbakiarekin edo letrarekin berretzen erro barruan. Kasu honetan, bederatzi errotzailea da. Beraz, bederatzi erro eta zazpi geratzen da barruan berretzen. Beren kasuan, bateren da hiru erro. Eta da, mbost, bider, nberbost. Bale? Eta simplea, ez da gehiagorekin behar, Kasunetan, lehenengo da errokarratua, eta bigarrena da, hiru errobe, bidertzen. Eta maizeko, daukagu, bost erro bat, bere barruan, hiru erro, eta honen barruan, x berbi.